zientixi, erakutziko dutuen amemeko ziren, ez? Da, horretxetan zerbatxa eta kasko Jon Larruskain, zuetako batzuk igual akordako zase, jakin duriek mundu erreko dago ekitzaren lixan egon zan hemen, bertzolaxakin eta zientixi itzaldi txiki bat emoman. Da, berak oso txikitxaztik kirolaxe, 11 urte emon zinuzen atletik klubuko arrobixan atezain morun. Gero, jarduera fizikun eta kirolan zientzietan lizentziatu zen Euskal Herriko Unibertsitatean eta erresuma batura joan zen masterra etxea ariketa fizikun fisiologixan. Hortik, buelta eman, da Euskal Herriko Unibertsitatean futboleko lezino inguruko tesi doktorala amaitzear da, laster. Da, 2018 daru aletixan zerbitzu medikun kirol zientziala imurun, eta bertan datun bilketi eta analizi eta komunikazio prozesutaz arduratzen da, horri garatziaz, eta gesema pokalaxan errendimendu hobetzeko asmoz. Zika, ikusiko abertze kontatezko. Eskerrik asko jene tortean. Eskerrik asko. Arratsaldeon, eskerrik asko antolatzailei gonbidapenarengatik, eskerrik asko zuei etortzeagatik. Nagorek esaldu dauen moduan nik hitz egingo dut futbolaren inguruan. Uste dut hemen denok ezagutzen dugula futbola, oso kirol jarraitua da, oso praktikatua da. Agian batzuei ezaizue gustatzen futbola bat ere, hori ere gerta daiteke, baina seguru denok ezagutzen dugula. Nik, nagorek esan duen moduan, gaztetatik futbolean jokatu dut, atezaina izan nintzen. Esan behar dizuet ez nintzela 80 milioi euro balio dituen ondarrutar bat bezain ona. Eta gainera, atezain izatea esan behar dizuet ez dela futboleko posiziorik atseginena edo errezena. Orduan, futbola utzi eta ikastera joan nintzen. Eta toki ezberdinetan egon eta gero, orain atletik klubera bultatu naiz, baina zientzalari moduan. Zelai berdea gela gris batengatik aldatu dut eta ordenagailu batengatik. Eta bertan nabil, zerbitzu medikoaren barruan datuen kudeaketa eta datuen analizian laguntzen. Horrelako kontekstu batean, goi-mailako futbol talde batean lan egiten dugun guztiok, ditugu batez ere bi helburu nagusi kirol arloan. Eta dira, alde batetik, gure neskamutil gazteak garatzea, egunen batean lehen taldera iristeko, eta gero, gure lehen taldeen errendimendu maksimoa lortzea, hau da, irabaztea. Eta zuek, telebistan edo zelaietan ikusten dituzue jokalariak eta entrenatzaileak. Eta dudarik gabe, pertsona garrantzitsuenak dira futbol talde batean. Baina gaur, kontatu nahi dizuet, futbolarien eta entrenatzaileen inguruan badagoela lantalde bat, perfil ezberdinetako pertsonez osatua, zientzialari ezberdinez osatua, saiatzen garenak laguntzen bi helburu horiek lortzen. Azkenean, futbolak zientzia ezberdinetako jakituria erabiltzen du horrelako galderak edo horrelako arazoak konpontzen saiatzeko. Nik deitu ditudanak metafora erabilita zientziaren golak. Orduan, gaur kontatu nahi dizkizuet zientziaren gol batzuk, ez dira guztiak, dira adibide batzuk, eta baita ere esan nahi dizuet, gaur azalduko dudana ez dela atletik kluben egiten den islada fidela, baina adibide batzuk bai eta irudi batzuk bai erabiliko ditu dela bertakoak, espero dut hemen denok atletiken zaleak izatea. Orduan, hasteko, hasiko dut hitzaldia eta bukatuko dut esanez, futbol talde batean dagoen garrantzitsuena edo dauden garrantzitsuenak jokalariak direla. Orduan, jakitea jokalari bat zelan sentitzen den super garrantzitsua da. Eta jokalariak entrenatzera edo partidu batera iristen direnean galdetzen diegun lehenengo gauza da zelan sentitzen diren. Galdetzen diegu nekatuta dauden, nola egin duten lo, giharretako minik duten, animoz zelan dabiltzan eta estresatuta dauden. Batetik bostera. Bat izan da oso txartonago eta bost izan da oso ondonago. Badakigu, eta ikerketa zientifikoek erakutsi dute, jokalari bat bere normaltasunetik txarrerantz doanean, hau da, normala dena baino nekatuago dagoenean, edo normala dena baino lo gutxiago egin duenean, horrek bere rendimenduan eragin eskorra duela. Beraz, horretan fijatzea oso garrantzitsua da. Eta bost gauza horiek oso garrantzitsuak dira, baina baten sakontzearren aipatuko dut
loa. Vale? Oso oinarrizko gauza bat, lo egitea. Zuek uste duzue futbolari batek ondo egiten duela lo? Ba, noski danetarik dago, baina bai esan behar dizuet, imaginatu urrengo kontekstu hau. Gaueko 9:00 partidua 11 aldera bukatzen da, dutxatu, aldatu, etxera edo hotelera joan, gehitu horri partiduaren emozio guztiak, adrenalina, estresa, eta gehitu baita ere argia, ez dakitakizuen, baina argiak egiten duena da, horrelako argi zuri potente batek egiten duena da, gure alerta egoera sustatu, bai? Itzarrik egotea sustatzen du. Beraz, horrekin guztiarekin uste duzu erreza dela lo egitea gero? Ba, agian ez. Vale. Orduan, argi dago, ba, loa sustatzeko, erlajazioa sustatzeko estrategiak beharrezkoak direla futbol talde batean. Eta jarriko dizuet adibide bat, bitxikeria moduan, baina behin ikusi nuen, hau adibide exageratu bat da, baina aldagela batean argi gorria. Eta argi gorriak egiten duena da, ba kontrakoa, erlajazioa sustatzen du, eta demagun ba, loaren prozesua erresten duela. Vale? Orduan, estrategia bat izan daiteke aldagela batean argi gorria jartzea, ba, loaren prozesu hori azkartzeko eta erresteko. Vale? Bai esango dizuet, futbol taldeetan momentu honetan, ba, loaren zientzialariak edo loaren adituak ez direla ohikoak, ez direla ikusten, baina seguru nago izango dela gai oso garrantzitsu bat, hemendik denbora gutxira, lo egitea supergarrantzitsua da. Eta honekin erlazionatuta beste gauza bat superfuntzeskoa zer da, ba, jatea. Bai? Eta horraz nire asko gustatzen zait kontzeptu hau, jan da lo. Bai? Jan eta lo. Horien ondo egiten badugu asko daukagu irabazita. Eta noski, ondo jatea garrantzitsua da futbolari batentzat. Ondo jatea, ondo hidratatuta egotea, eta baita ere, ba, bueno, futbolaren eskakizun espezifikoen ondorioz, ba, inkluso, suplementazio bat eroatea. Gaur ez naiz hartuko nutrizioan gehiegi, beste gauza batzuetan zentratuko naiz, baina bai esango dizuet kasu honetan, ba, kirol nutrizioa oso garatu da dagoela, eta nutrizionistaren perfila futbol taldeetan nahiko ohikoa dela. Eta azkenean egin behar duguna da zelaira hurbildu, bai? Futbola zelaian jokatzen da eta kapazak izan behar gara zientzia zelaira eroaten. Orduan, aipatuko ditut 3 gauza. Arlo fisikoa, arlo tekniko-taktikoa eta arlo psikosoziala. Begira, hasiko gara arlo fisikotik. Guk nola egiten dugu futboleko eskakizun fisikoak kuantifikatzeko? Bai? Zeintzuk dira futbol partidu baten eskakizunak? Ba, horretarako erabiltzen ditugu GPS-ak. Bai? GPS-ak ba, mugikorrean ditugu, edo kotxean, ni adibidez gaur Ondarrura GPS-arekin etorri naiz. GPS hauek apurtxo bat garestiagoak dira, ez dira oso handiak, horrelako tamaina daukate. Eta jokalariek eroaten dute txaleko bat, kamisetaren azpian, hemen daukazue Muniainek, ba, bueno, gol bat sartu zuen, kamiseta kendu, eta hor txaleko hori ikusten da. Eta hor atzealdean daroate GPS-a. Eta GPS horrekin zer egiten dugu? Ba, bueno, GPS honek ematen digu informazio piloa. Distantziak, abiadurak, azelerazioak, deselerazioak, esprinak, impactuak, eta abar. Eta orduan gero ditugu, ba, GPS-aren datuak aztertzeaz arduratzen diren profesionalak, eta hemen jarri dizuet adibide moduan ondarrutar bat, lezaman bai jokalariak eta bai teknikoak ondarrutarrak asko daude, baina bueno, adibide moduan hemen jarri dizuet Iban Urkiza handia. Eta bera arduratzen da, ba, GPS-en datuak aztertzeaz. Eta zer egiten du, ba, adibidez zehaztu, zer gertatzen den futbol partidu batean. Hartzen badugu aldagai bat, adibidez distantzia totala, ba, adibidez gizonezkoetan, bataz beste 12 kilometro egiten dira partidu batean. Eta hori dira, ba, 130 metro minutu bakoitzean, bataz beste. Emakumetan, ba, bueno, apurtxo bat gutxiago. Honekin, badakigu zein den futbol partiduaren eskakizuna, eta orain gure jokalariak prestatu ditzakegu, ba, eskakizun horiek betetzeko. Baina ez da bakarrik zer egiten duten, eta zer neurtzen duen GPS-ak. Kontuan eduki behar dugu ere, zenbat gastatzen duten edo zenbat kostatzen zaien jokalariei egiten duten hori egitea.
Eta hori apur bat azaltzeko erabiliko dut kotxearen eta gasolinaren analogia. Adibidez, ni gaur etorri naiz Lezamatik Ondarrura, ez dakit zenbat kilometro dauden, eta ez dakit zenbat gasolina gastatu dudan, baina demagun 10 litro gastatu ditu dala. Bai? Imagina dezagun nire atzean etorri dela nire lagun bat, nire abiadura berdinean eta egin du distantzia berdina, baina berak gastatu ditu 20 litro. Hau da, ni baino 2 aldiz gehiago. Egin dugu distantzia berdina, abiadura berdinean, baina berak gehiago gastatu du. Guk ere futbolean neurtu dezakegu zenbat gastatzen duen jokalari batek. Eta horretarako erabiltzen ditugu bi gauza. Alde batetik bihotz maiztasuna, jokalariek eroaten dute kamiseta azpian baita beste horrelako pulsometro bat, bai, banda bat, horrek bihotz maiztasuna neurtzen du, eta zenbat eta bihotz maiztasun handiagoa, demagun esfortzua handiagoa dela. Eta baita ere galdetzen diegu jokalariei zeinen gogorra izan den egin duten hori 0-tik 10-era. Euren iritzia, 0 izan da atsedena, eta 10 izan da super gogorra. Datuekin orain zer egin dezakegu? Konparatu. Adibidez, hartzen ditugu GPS-aren datuak eta bihotz maiztasunaren datuak. Imagina dezagun jokalari batek gaur entrenamenduan egin dituela 100 metro minutuko, bale? Eta bere bihotz maiztasuna izan dela bere maksimoaren 180, hau da, nahiko altua. Orain imagina dezagun jokalari horrek entrenatu egiten duela, eta 2 hilabete barru gauza berdina begiratzen dugu. Eta agian, 2 hilabete barru jokalari horrek egiten ditu baita 100 metro minutuko, baina bere bihotz maiztasuna askoz ez bajuagoa da, 160. Esan dezakegu jokalari hori orain sasoi puntu hobeago batean dagoela, ze gutxiago kostatzen zaio aktibitate fisiko hori egitea. Orduan, alde batetik, GPS-en bidez zehaztu dezakegu zeintzuk diren eskakizun fisikoak, bai? Eta gero gainera jakin dezakegu bihotz maiztasunaren bidez edo esfortzuaren pertzepzioaren bidez jokalariari zenbat kostatzen zaion eta bere sasoi puntuaren estimazio bat lortu dezakegu. Baina, futbola ez da bakarrik korrika egitea. Futbolan badaukagu baloi bat, taldekideak eta aurkariak. Orduan badago ere teknika eta taktika. Eta bi kontzeptu horiek, apurtxo bat labur-labur azaltzeko, erakutsiko dizuet bideo bat, bale? Hau da gure Athletic Kluben nesken lehen taldeko partidu bateko bideoa, gainera komentaristarekin. Zentrala, haupa Garasi, hola, valiente, pasea Lucía y el Txendan, ez da helduko, bai, heldu da oso ando Lucía. Super Luzi, hortxe ikusten duzue Lucía, bat biko egin, área barruan sartua Lucía, Lucía jaurti, gol, que txitxarro, gol. Bueno, ez dakit ikusi duzuen, baina jokaldi horretan, Luziak, gola sartu duen neskak, alde batetik egin ditu, azelerazio garrantzitsu bat, sprint bat, abiadura oso handian, gero deselerazio bat, egon da eskakizun fisiko bat hor, baina gainera, egin ditu erregateak eta egin du jaurtiketa on bat. Orduan, baloiarekin egiten diran ekintza guzti horiek, erregateak, jaurtiketak, paseak, kontrolak, burukadak, ekintza teknikoak dira, bai? Eta dira oso garrantzitsuak futbolean, ze futbolariak oso abilak izan behar dira ekintza hauetan. Eta gainera, Lucía ez da bakarrik egon zela, egon da 10 taldekiderekin eta 11 aurkarirekin. Orduan, bi taldeen elkarrekintza hori oso garrantzitsua da. Eta hau adibide bat da. Begira, adibidez, jokaldi honetan, hasieran baloia, Garasi muruak dauka, eta ditu 3 aurkari oso hurbil, presio egiten, bai? Claro, aurkariak ari dira hemen presio egiten, baina utzi dute hemen atzean espazio handi bat. Orduan, Luziak hori ikusi egiten du, eta bertara egiten du desmarkea. Eta Garasik pasea ematen dio. Behin egoera honetan, lauren aurka aurkitzen dira, bai? Defentsa bat, erasotzaile batentzat. Orduan hor Luziak bat-batekoa egin dezake. Eta gainera esan bezala, egiten du regate bat, beste regate bat, eta azken egoera honetan, badauka defentsa bat bere aurrean, baina defentsa horrek egin ditzake bi gauza, edo tokian gelditu, edo bere bila joan apurtz bat oztopatzeko. Erabakitzen du tokian gelditzea eta horrek ahalbidetzen dio Luziari denbora edukitzea jaurtiketa egiteko. Eta jaurtiketa egiten du eta gola sartzen du. Orduan,
hemen gertatu dena izan da, bi talde bata bestearen aurka, posizioak bilatzen, presioa egiten, erabakiak hartzen, batzuk baloia aurrerantzero bateko eta beste batzuk progresio hori oztopatzeko. Guzti hori, estrategia guzti hori, taktika da. Vale? Eta gaur egun, teknologiari esker, informazio guzti hau, ekintza tekniko-taktiko guzti hauen informazio piloa lortu dezakegu horrela. Futbol zelaietan, batez ere orain goi mailako futbol zelaietan, batez ere gizonen lehenengo mailako futbol zelaietan, badaude zelaian jarrita kamarak. Eta kamara horiek ari dira futbolariak jarraitzen. Eta kapazak dira futbolariak automatikoki jarraitzeko denbora guztian. Eta momentu oro, badakigu jokalari bakoitza non dagoen, badakigu baloia non dagoen, eta badakigu ze ekintza egiten dituzten, esaten dizuet, momentu oro, automatikoki. Iruditzen zait oso potentea. Eta hemendik, lortzen ditugu alde batetik datu fisikoak, GPS-aren antzera, badakigu jokalariak ze abiaduratan mugitzen diren, ze distantzia egiten dituzten, badakigu jokalariak ze ekintza tekniko egiten dituzten, zenbat jaurtiketa, zenbat burukada, zenbat pase, eta gainera informazio taktikoa lortu dezakegu. Taldeen posizioak, zeintzuk diren pase lerro ohikoenak, eta orain txerak utziko dizkizuet adibide batzuk. Eta seguru nago, horrelako estadistikaren bat ikusi duzuela futbol partidu bat ikustean, ez? Telebistan jartzen dituzte, adibidez, egindako distantzia, edo ze abiaduratan aritu diren, edo egindako paseak eta zenbat ondo, edo zelaiaren ze posiziotan egontan taldea denbora gehiago. Horrelako estadistikak, orain telebistan agertzen direnak ere, etortzen dira kamera horietatik. Klaro, futbol taldek jasotzen duten informazioa hau baino askozaz sakonagoa da. Eta badago, perfil oso garrantzitsu bat futbol taldeetan dena jokoaren analista. Kamera hauetatik datorren informazio guztia hartzen duena eta aztertzen duena. Eta hori nola egiten da? Begira, jarriko dizkizuet, adibide batzuk. Hau da guztia, kameretatik ateratako informazioa. Hemen ditugu, adibidez, gure taldearen eta aurkarien posizioa partiduaren momentu batean. Edo jakin dezakegu, zeintzuk izan diren pase lerro ohikoenak gure jokalarien artean. Edo, jokalari zehatz bat, partiduan zehar, ze posiziotan egon den zelaian. Nondik egin dugun eraso, ezkerretik, eskuinetik edo erditik, eta nondik arrakasta gehiagorekin. Non galdu ditugun baloiak, eta zegoeratan, eta nork. Egindako erdiraketak, berdin, zeintzuk arrakastarekin eta zeintzuk ez. Egindako jaurtiketak, zeintzuk barrura, zeintzuk kanpora, zeintzuk editu dituen atezainak. Eta, adibidez, azkena, sortu ditugun arrisku aukera guztiak partiduan zehar era eskematiko batean. Hau bakarrik da adibide bat, baina honen atzean informazio eta datu asko dago, eta oso erabilgarra izan daiteke. Ze, klaro, daukagu entrenatzailea partidua ikusten, bere iritzia supergarrantzitsua da, baina orain hori osatu dezakegu datuekin. Eta denboraldi honetan, baimendu dute, lehenengo mailako aulkietan, tablet bat egotea. Eta tablet horretan, entrenatzaileek jasotzen dute informazio guzti hori momentuan bertan. Eta nahi badute, informazio hori erabili dezakete erabakiak hartzeko. Eta nahiko potentea da, ze ari gara, pixka bat, saiatzen ari gara, ulertzen ia zein den futbolaren sekretua. Zer egin dezakegun guk, beste taldeak baino hobeto jokatzeko, zeintzuk dira beste taldearen ahuleziak, zeintzuk dira jokalari bakoitzaren ahuleziak, edo nola hobetu ditzakegun jokalari horiek. Orduan hau, hemen potentzial handia dagoela uste dut nik. Eta lehen aipatu dudan hirugarren faktorea, dira faktore psikosozialak. Argi dago, San Mamés bezalako zelai batean, 50.000 pertsonaz inguratuta jokatzea, gehi prentsa, gehi telebista, gehi dena delakoa, ezberdina dela, ez da egunero egiten den zerbait. Eta bai uste dut, futbol jokalariek ezaugarri batzuk eduki behar dituztela edo landu behar dituztela, bai arlo psikologikoan eta bai eta ere arlo sozialean. Orduan nik hemen, zerrenda bat jarri dut adibide moduan. Bai aitortu behar dizuet,
alde batetik nik uste dudala hau supergarrantzitsua dela, baina ez dakit asko gai honen inguruan. Eta baita ere, aitortu behar dizuet, futbol taldeetan orain arte ez dugula, nire iritzia da, asko sakondu arlo horretan. Edo beste arlo batzuekin alderatuta gutxiago egin dugula. Eta uste dut hori gure bete behar garrantzitsu bat dela. Vale. Baina, klaro, gerta daiteke baita, guztia ondo egitea, bai? Ondo sentitzea, jandalo ondo egitea, fisikoki ondo egotea, teknikoki eta taktikoki ere jokalari onak izatea eta psikologikoki ere ondo egotea. Baina lesioak ere gertatu daitezke. Bai? Orduan, agian izan daiteke orain momentu ona atxeden alditzoa egiteko, futbol partiduen antzera, egingo dugu 10 minutuko atxeden alditzo bat, eta gero jarraituko dugu lesioekin. Orain bai. Vale. Bueno, labur bilduz, lehen komentatu dudana, kontatu dizkizu eta apurtxo bat, futbolean egiten ditugun gauza batzuk, gure jokalarien errendimendu hobetzeko asmoarekin eta gure jokalari gazteak garatzeko asmoarekin, ez? Ondo jan, ondo lo egin, fisikoki eta psikologikoki ondo egon, jokoan gertatzen dena teknika, taktika aztertu. Eta esan dizuet, naiz eta hori guztia ondo egin, gauzak ere txarto joan aldirela, eta horren adibide bat da, edo dira, lesioak. Vale. Lesioak dira, kasu honetan, futbolean jokatzen dugunean, gertatzen diren kalteak gure gorputz egitura ezberdinetan. Adibidez, giharretan, lotailuetan, zurdetan, ezurretan, eta abar. Lesioak kezkagarriak dira. Eta kezkagarriak dira ze, lehen aipatu ditut bi helburu goi mailako futbol talde batean. Direla, errendimendu maksimoa lortu eta jokalaria garatu. Guk ikusi dugu, lesio asko daudenean, irabaztea zailagoa dela, zentzua dauka. Eta baita ere, asko lesionatzen den jokalari batek, aukera gutxiago dituela, lehenengo taldera iristeko. Baita ere, zentzua dauka. Orduan, guretzako oso garrantzitsua da lesioak ekiditzea, prebenitzea. Zeintzuk dira, goi mailako futbolean, batez ere jokalari nagusietan gertatzen diren lesio ohikoenak? Begira, ohikoenak dira muskularrak. Mutiletan, ohikoenak dira izterraren atzealdeko giharretan gertatzen direnak, iskiotibialetan gertatzen diren lesio muskularrak. Alderantziz nesketan, gertatzen dira sarriago izterraren aurrealdeko giharretan, kuadrizepsean. Egia da lesio muskularrak orokorrean ez direla oso larriak, agian 3-4 asteko baja eragiten dute, baina bai gertatzen direla sarritan, eta orduan dira arazo garrantzitsu bat. Gero, beste gune oso problematiko bat da iztartea, inglea. Hor, gihar asko, zurda asko txertatzen dira, giltzadura ezberdinak daude, eta horrek arazo nahiko ematen ditu futbolarietan. Eta batez ere, iztarteko lesioetan gertatzen dena da, agian ez dutela baja eragiten. Hau da, jokalariak jokatzen jarraitu dezake, baina minarekin, lesio kronikoak dira. Orduan, nahiko kezkagarriak dira, ze denboran luzatu egiten dira, eta jokalarien errendimendua berantz doa. Eta gero ere baita oso ohikoak dira belauneko eta orkatileko lesio artikularrak. Izan daitezke esgintze bat, oso arinak, edo gerta daitezke ere, adibidez belaunean oso larriak diren aurreko lotailu gurutzatuaren austurak. Eta horrek behar izaten dituzte 6 hilabete baino gehiago errekuperatzeko, beraz, oso kezkagarriak dira. Orduan, lesioak prebenitzeko zer egin dezakegu? Begira, bai esango dizuet, errendimendua hobetzeko aipatu ditudan eta aipatuko ditudan faktore guztiak ere erabili ditzakegu lesioak prebenitzeko. Faktoreak berdinak dira, beraz, simplea da. Apurtxo bat labur bilduz, bai esango dizuet, faktore oso garrantzitsu bat direla aurretik jasandako lesioak. Adibidez, nik aurretiaz jasan izan badut belauneko lesio bat, etorkizunean belauneko lesio berri bat jasateko aukera gehiago ditut, belauneko lesiorik jasan ez duen pertsona batekin alderatuta. Beraz hori kontuan hartu behar dugun faktore bat da. Eta horren inguruan, 4 gauza. Batzuk aipatu ditut, batzuk aipatuko ditut, gero. Hasteko ongizatea. Jokalari bat normala dena baino txartuago sentitzea, lesio bat jasateko arrisku faktorea da. Karga,
aipatu ditut karga fisikoa, karga tekniko-taktikoa eta karga psikosoziala. Bale? Hemen, normala dena baino gehiago egiten dugunean, bale? Gu ohituta gaudena baino gehiago egiten dugunean eta kargan piko bat ematen denean, badirudi lesio arriskuare handitu egiten dela. Beraz, kargaren kontrola, 3 arlo horietan oso garrantzitsua da. Eta gero, entrenatzailea da super garrantzitsua. Gero ere hitz egingo dut entrenatzailearen inguruan. Eta hor badaude 2 faktore. Alde batetik barne komunikazioa. Zer da barne komunikazioa? Adibidez, ikusi dugu ikerketetan, zerbitzu medikoaren eta entrenatzailearen arteko komunikazioa ona denean, lesio gutxiago gertatzen direla. Eta gainera, entrenatzailearen estiloare oso garrantzitsua da. Seguru noizbait ikusi dituzuela horrelako entrenatzaileak, garras ikasten direnak, edo ez dakit horrela oso agresiboak, edo Mourinho bezalakoak, showa montatzen duten entrenatzaileak. Jakin ezazue horrelako entrenatzaileen jokalariak gehiago lesionatzen direla. Baita ikerketa zientifikoek erakutsi digute hori. Eta lesioak, lesio gutxiago gertatzeko garrantzitsua dela entrenatzaileak kooperazioa, konfiantza sustatzea, eredu ona izatea bere jokalarientzat. Orduan, 4 faktore, gehi aurretiko lesioak, egia esan kontzeptualki oso simpleak dira, zentzua dute, baina gero egia da hau kudeatzea goi mailako talde batean konplexua dela. Bai esan behar dizuet, naiz eta guzti hau ondo egin, lesio guztiak ezin direla ekidin, eta lesioak gertatuko dira. Eta lesio bat gertatzen denean, hurrengo segunduan jokalariak eta entrenatzaileak galdetzen dutena hori da. Noiz jokatu ahal izango dut berriro, edo noiz jokatu ahal izango du nire jokalariak berriro. Eta galdera hori erantzutea benetan zaila da. Segun eta ze lesio den, segun eta non gertatzen den, segun eta ze larritasun duen, galdera horren erantzuna ezberdina da. Baina egia da, momentu horretan gure helburua bihurtzen dela jokalaria jokora bueltatzea ahalik eta azkarren eta erarik seguruenean. Hau da, ekiditzea, errekuperatu eta gero beste lesio bat edukitzea. Eta prozesu horretan, 3 perfil garrantzitsu aurkitzen dira jokalariaren inguruan, 3 zientzialari garrantzitsu. Alde batetik medikua. Medikua arduratzen da, diagnostikoa egiteaz, baita ere medikuak, normalean kanpoko medikuak arduratzen dira ebakuntza egin behar bada, ebakuntza egiteaz. Eta medikuak egiten du, jartzen ditu, errekuperazio prozesuaren argibide orokorrak egiten du jarraipen bat. Eta medikua izango da, galdera honi erantzuna emango dion pertsona. Hau da, berak esango du jokalaria noiz bueltatu daitekeen jokora. Eta gero badaude 2 figura, elkar trukatu daitezkenak, baina purtsu bat banatzearren, alde batetik daukagu fisioterapeuta. Fisioterapeuta arduratzen da, batez ere, seguru nago hemen asko joan garela fisiora, ez? Arduratzen da jokalari lesionatuarekin hasierako lan bat egitea non jokalariarek, adibidez, ez dakit, belauneko lesio bat jasan badu, mugikortasuna berreskuratzeaz, indarra berreskuratzeaz, eta azkenean lesionatutako egitura horren funtzionaltasuna berreskuratzeaz. Bai kamilan egiten diren terapia ezberdinekin, bai gimnasioan, era analitiko eta simple batean. Eta gero behin jokalariak berreskuratu duen bere mugikortasuna, bere funtzionaltasun hori, irtetzen da zelaira, readaptadorearekin. Gaztelaniaz readaptador, ez dakit euskeraz horrela esaten den, baina guk erderakada hori erabiltzen dugu. Eta readaptadorearekin zelaian jokalariak egiten duena da berriro futbolean jokatzen hasi. Berriro prestatzen da futbolak dituen eskakizun fisikoetarako. Eta behin prozesu hori bukatuta, taldearekin hasten da entrenatzen, eta taldearekin entrenatzen egon eta gero denbora bat, jokora bueltatzen da. Esan bezala ez da prozesu errez bat, segun eta ze lesio den, ze mota den, ze tokitan, ezberdina izango da, baina prozesuaren inguruan bitxikaria bat kontatzearren, kontatuko dizuet, gaur egun erabiltzen hasi dela futbolean, entrenamendu kognitiboa lesionatu baten errekuperazio prozesuan. Adibidez, eta hemen jartzen dizuet realitate virtualeko betaurreko hauek, ez dakit inoiz jarri duzuen horrelako baten bat. Baina gerta daiteke, jokalari lesionatu bat, hor aulki batean eserita egotea, mugitu ezin da, baina betaurreko horren bidez,
egon daiteke futbolean jokatzen, bere taldekideekin. Eta orain, ikerketa zientifikoak erakusten hasi dira, horrelako eskuhartzek laguntzen dutela errekuperazio prozesuan. Azkenean garuna lotuta dago beste gorputzeko atal guztietara, eta horrelako entrenamendu kognitiboak, non lantzen diren ikusmena, pertzepzioa, erabakiak hartzea, lagundu egiten du errekuperazio prozesu horretan. Eta ez bakarrik jokalari lesionatuetan. Claro, lehen aipatu dut taktika futbolean. Imaginatu dezakezuen nola, zelai batean, baloi batekin, momentu oro mugitzen ari dena, gehi 10 taldekide, gehi 11 aurkari, ikusmenak, pertzepzioak eta informazio hori prozesatzeko eta erabakiak hartzeko gaitasunak garrantzi handia duen. Beraz, ez bakarrik entrenatu baizik eta buruaren entrenatzea garrantzitsua da. Eta hau gero eta gehiago egiten ari da futbolean. Orduan, nik gaur zuekin egin nahi nuen ariketatxo bat gure jokalariak egiten dutena, kasu honetan Athletic Kluben, da ariketa bat ikusmena lantzeko, ikusmen eremua lantzeko eta pertzepzioa lantzeko. Eta, emango dizuet aukera zuek futbol jokalari profesionalekin konparatzeko zuen burua. Begira, pantaila honetan agertuko da puntu bat. Puntu hori jarraitu egin behar duzue. Tokiz aldatzen doa. Eta denbora bat pasa eta gero, puntu hori zenbaki bihurtuko da. 4 zenbaki agertuko dira, bata bestearen atzean. Zuek esan behar didazue, zeintzuk diren 4 zenbaki horiek. Badakit pantaila agian urruti dagoela eta, baina bueno. Hor dago puntua, jarraitu ezazue, eta laster 4 zenbaki agertuko dira. Zeintzuk dira zenbakiak? Erreza, ez? Esan behar dizuet, hau izan dela de calentamiento. Eta izan da nivel 2. Gure futbolariek egiten dute nivel 10. Así que prest, ze orain dator futbolarien abiadura. Ia norbaitek lortzen duen. Sorte hon. A ver, batek ikusi du. Venga, beste aukera bat. Ez. 4-0 bat. A ver, egia da, maila honetan, zenbakiak txikitsuak bihurtzen direla eta gian zaila da ikustea. Nik esan behar dizuet nik hau egin dudala ordenagailu horrean eta, imposible. Osea, oso azkar mugitzen dira zenbakiak, oso txikitsuak dira eta oso zaila da ikustea. Baina gure jokalariek hau egiten dute. Gaitasun hori badaukate. Orduan, horrek islatzen du nola, futbola hankekin jokatzeaz gain, badaukala ere, buruaren hor badauka buruak bere garrantzia eta ikusmen gaitasun hori oso garrantzitsua da. Eta hau landu egiten da. Baita ere. Orain gustatuko litzateke pixka bat hitz egitea aurren inguruan, bai? Ze, nahi aipatu ditut, jokalari gazteen garapena garrantzitsua dela, eta goi mailako futbol taldeetan aurkitu ditzakegu aurrak 10 urtetatik aurrera. Eta aurrek hainbat berezitasun dituzte, ezta? Niretzat bat oso garrantzitsua, eta gora aipatuko dudana da, aurrak aurkitzen direna hazkuntza eta madurazio prozesu batean. Ez dakit hau inoiz ikusi duzuen, hau da hazkuntza kurba bat, hemen daukazue adina eta nola altuerak gora egiten duen adina gora doan einean. Hemen garrantzitsua da kontzeptu hau, hazkuntzaren abiadura maksimoa. Badago puntu bat, pubertatearekin erlazionatuta dagoena, non aurrak asko hazten diren, bai? El estirón esaten dana. Eta zergatik hori garrantzitsua? Ze guztiok ez dugu estiroi hori
momentu berdinean edukitzen. Batzuk lehenago edukitzen dugu, beste batzuk beranduago edukitzen dugu. Eta hori gertatu ondoren, gure ezaugarri fisikoak asko garatzen dira, ezaugarri hormonalak ere, eta pixka bat ja, helduen antzekoak bihurtzen hasten gara. Zergaitik dago garrantzitsua, ze gerta daiteke, adin berdineko bi aurren artean, imaginatu bi hauek 14 urte dituztela, ezberdintasun fisiko oso handiak egotea. Eta seguru nago horrelako kasuak ikusi dituzuela. Egon daiteke bat, morrosko itzela, fisikoki oso garatua, indarraskorekin, eta besteak adin berdina dauka, baina oraindik ez du estiroi hau edo piku hau pasa, eta oraindik haur txikitxo bat da, indar gutxirekin eta garatu gabea. Honek garrantzia dauka futbolean? Bai. Begira, alde batetik, adibidez atletikeko behatzaile bat, etorriko balitz ona, jokalari bat fitxatzera atletikerako bi hauen artean, seguramente honek gehiago destakatuko luke. Ze indar gehiago dauka, garatuago dago, eta errezagoa da, futbol partidu batean, destakatzea. Naiz eta honek agian futbolerako talentu gehiago eduki, baina nola ez dagoenain garatuta, oraindik apur bat desabantaila garrantzitsua dauka bestearekin alderatuta. Gainera, honek eta honek behar duten entrenamendua edo entrenatu dezaketena ezberdina da. Behar izan ezberdinak edukiko dituzke, ze garapenaren edo madurazioaren fase ezberdinetan daude. Agian honek fisikoki egindagoa dago eta karga gehiago jasan dezake, eta honek agian gutxiago. Eta badakigu ere honek lesio arriskuan eragina duela. Eta kurba honen momentu ezberdinetan lesio ezberdinak gertatzen direla. Hazkuntzaren abiadura maksimoa eman baino lehen, ematen denean eta eman eta gero. Eta orain saiatzen ari gara apur bat identifikatzen ze lesio kokatzen diren 3 puntu horietan. Orduan, zer egin dezakegu hau konpontzeko. Azkenean daukagu arazo bat, eta da ezin dugula adin kronologikoa bakarrik erabili. Begiratu behar duguna da ere adin biologikoa. Hori konpontzen saiatzeko erazberdinak daude, nik aipatuko dizuet bat, ez dena igual zientifikoki zorrotzena, baina bai dela oso erreza eta oso praktikoa. Eta askotan futbolean balantza hori ere kontuan hartu behar dugu, zorroztasunaren eta praktikotasunaren artean. Eta begira, gauza hurrengoa da, jakinda, jokalariaren altuera, pisua eta adina, gehi, gurasoen altuerak, estimatu dezakegu, errore apurtxo batekin, zein izango den jokalariaren altuera definitiboa, altuera heldua. Eta orduan, jakin dezakegu momentu honetan, bere altuera definitiboaren ze portzentajetan aurkitzen den. Orduan, alde batetik, badakigu portzentajeak erlazionatuta daudela, lehen aipatu dudan kurba horrekin. Estiroiaren aurretik, aurkitzen dira, altuera definitiboaren 188an baino gutxiago. Estiroi hori ematen da 88 eta 188 eta 186 artean. Eta ja behin 186 baino gehiago dagoenen jokalaria, badakigu ja bere hazkuntzaren abiadura maksimoa igaro duela. Beraz, badukagu estimazio bat metodo honekin. Eta gainera, jakinda jokalari bakoitza ze portzentajetan dagoen, sailkatu beharrean jokalariak adin kronologikoaren arabera, sailkatu ditzakegu adin biologikoaren arabera edo madurazioaren arabera. Eta adibidez hemen ditugu, adibide honetan, launeska, 13, 14 eta 15 urtetakoak, baina madurazio egoera antzeko batean daudenak. Eta orain, kontzeptu hau asko erabiltzen da futbolean, biobanding, honek egiten du referentzia kontuan hartzea ez adin kronologikoa, baizik eta hazkuntza eta madurazioaren ezaugarriak, bai entrenatzerako garaian, bai partiduak jokatzerako garaian, eta egin izan dira torneoak, futbol torneoak, non jokalariak sailkatu beharrean adin taldeka, hau da, 13 urtekoak batera, 14 urtekoak batera eta abar, sailkatu diren euren altuera helduaren portzentajearen arabera. Eta honek printzipioz, albidetzen duena da jokalari guztiek aukera berdinak edukitzea edo hori sustatzen saiatzen da. Eta esaten dizuet hau dela kontzeptuaren oso garrantzitsua futbolaren zientzietan jokalari gazteen garapenari dagokionez.
Eta apurtxo bat ja, gauza guztiak laburbiltzen eta elkartzen joateko hitz egingo dut lehenengo datuen analisiaren inguruan, datuen zientziaren inguruan. Oso modan dagoena orain, seguru entzun duzuela Big Data, inteligencia artifizial eta horrelako kontzeptuak. Hemen jartzen dut Apollo 11 espaziontzia, ze hau da, ilargira iritsi zen espaziontzia, ilargira iritsi zen, da, alucinantea. Espaziontzi honen ordenagailuak dauka gure mugikorrek baino potentzia gutxiago zeukan. Mugikorrek ilargira iritsi zen espaziontziak baino potentzia gehiago dute. Orduan, kalkuluak egiteko eta analiziak egiteko gure gaitasuna izugarri hasi da. Eta erabili dezakegu potentzial guzti hori predikzioak egiteko. Eta adibidez nik pasaden ostiralean begiratu nuen ia zin izango zen gaur eguraldia Ondarrun. Eta hor dago predikzioa, datuen arabera egindako predikzio hori, eta gutxi gora bera asmatu egin du. Eta egia esan eguraldiaren kasuan nahiko fidagarria da predikzio hori. Erabili ditzakegu guk orain arte aipatutako datu guzti hauek, arlo ezberdinetakoak, predikzioak egiteko futbolean. Sartu ditzakegu aldagai guztiak ordenagailu magiko batean eta erantzun zer egingo dugun, irabazi edo galdu. Ze jokalari iritsiko den lehenengo taldera. Nor lesionatuko da. Horrelako galderak erantzutea posible da, horrelako gauzak aurrezatea posible da. Momentu honetan ez. Egia da, galdera hauek konplexuegiak direla, eta momentuz ez dugu ulertzen hauen atzean dagoen erantzun hori, ez? Baina egia da, datuen analizian orain interes handia dagoela, eta pizkanaka pausoak ematen goazela lerro horretan, ez? Nola egin dezakegu datu guzti hauek erabili, elkartu, eta gure galdera klabeak erantzuteko. Eta seguru hurrengo urteetan izango dela arlo oso garrantzitsu bat futbolean. Momentu honetan garrantzitsua dena badakizu zer dan, bada datuak komunikatzea. Eta komunikazioa da super garrantzitsua futbolean. Azkenean, egiten badugu hau guztia, prestatzen baditugu eskuartzeak jokalarien loa hobetzeko, jokalarien elikadura hobetzeko, prestatzen dugu entrenamendua fisikoa hobetzeko edo ez dakit, ez bagara kapazak informazio hori hartu eta gure bezeroak konbentzitzeko, eta gure bezeroak dira entrenatzaileak eta jokalariak, ez du esertarako balio. Azken finean, kapazak izan behar gara, eurek ulertu behar dute, gu proposatzen ari garen hori garrantzitsua dela, eta eurek egin behar dute. Eta nik ez dakit, baina iruditzen zaizuen, agian, ez dakit, 20 urteko mutil edo neska bat zeo zertaz konbentzitzea erreza den edo erreza ez den. Depende, danetarik egongo da. Baina seguro, zuen familiakoekin eta zuen lagunekin komunikazio arazoak ematen direla eta horrelako gauzak gertatzen direla. Orduan ez da erreza. Eta jarriko dizuet adibide bat, hau da elkarrizketa bat, eta elkarrizketa honetan agertzen da Juan Román Riquelme. Hau da futbolari hoi bat, argentinarra, eta berak hitz egiten du lehen aipatu ditudan GPS-en inguruan. Begira, zer esaten duen. No es fácil, ¿entendés? No es fácil agarrar la pelota. No es fácil. Entonces, por más que vos estés recontra entrenado, por más que te hagan comer cereales todo el día, ¿entendés? Por más que hagas 1000 abdominales, por más que te pongan el cosito ese que usan en la espalda, ahora que no sepa qué carajo es el cosito que veo en la cancha. El GPS. ¿Cómo no? Para saber cuánto corre, sí. No sepa qué carajo es, sí, y si se la da lo contrario, y si juega mal el equipo, ¿de qué sirve el coso en la espalda? Berak esan du gauza oso interesgarri bat. De qué sirve? Eta galdera hori erantzuteko prest egon behar gara. Eta supergarrantzitsua da. Ez badugu bera edo beste jokalari bat edo entrenatzaile bat konbentzitzen, ez dute egingo. Eta orduan ez du esertarako balio. Orduan, komunikazioa supergarrantzitsua da. Eta hor daude bi kontzeptu ere oso garrantzitsua, bata atxikidura, adherentzia gaztelaniaz, hau da, jokalariak egitea guk nahi duguna, eta hori lortzea zaila da. Eta gero guzti hau da hezkuntza prozesu bat. Kapazak izan behar gara, gure jokalariak futbol taldean dauden bitartean gauza guzti hauek ikasteko, eta eurek hori garrantzitsutzat hartzea. Eta bai esan aldizuet, hau dela zientzia bat non asko ikasi dezakegun nire ustez, eta oraindik ez dugu
ez ditugu gauzak ondo egiten. Eta azkenerako utzi dut, niretzat garrantzitsuena den kirol zientzelaria edo futbol zientzelaria dela entrenatzailea. Zinfinan, entrenatzaileak egin behar duena da, kontatu dudan guzti hau eta gauza gehiago hartu, eta jokalarien aurrean jarri eta erabakiak hartu. Bai? Egingo dugu errepasotxo bat, apurtxo bat laburbiltzeko orain arte kontatutakoa, entrenatzailea jakin behar du jokalarien ongizatearen inguruan, zelan sentitzen diren. Jakin behar du nola egin duten lo, eta zer egin dezakegun hori hobetzeko. Ondo jaten duten, edo zer egin dezakegun, bat jokalariek elikadura on bat edukitzeko. Zelan dauden fizikoki. Zer datu tekniko-taktiko ditugu, zelan dagoen taldea, zelan dagoen aurkaria. Ezaugarri psikosozialak kontuan hartzea esan dut supergarrantzitsua iruditzen zaidala. Lesioak, entrenamendu kognitiboa, biobanding, jokalari gazteekin ari bada hazkuntza eta madurazio ezaugarriak oso garrantzitsuak dira, datuen analisia eta komunikazioa. Entrenatzaileak hartu behar ditu gauza guzti horiek, jokalariaren aurrean ipini eta erabakiak hartu. Erabaki nola entrenatu, nola garatu jokalariak, zer egin aurkariak baino beto jokatzeko, nortzu jokatu behar duten, futbolean dauden erabakitik garrantzitsuenak eta zailenak. Horregatik azken finean beste guztiak gaude entrenatzailearen inguruan bera laguntzeko asmoarekin. Eta pixka bat sakonago joan da, eta entrenatzaile handi baten esaldi bat erabilita, Ernesto Valverderen esaldi bat erabilita, ez dugu ahaztu behar futbola jokalariena dela. Azken finean guk guzti hau egin dezakegu, baina azkenean jokatzen dutenak jokalariak dira. Nik, gaurko hitzaldia ditut futbolaren zientziaren golak. Guk ez ditugu golik sartzen, golak jokalariek sartzen dituzte. Beraz hori beti kontuan eduki behar dugu. Jokalariak direla guzti honen funtsa eta muina. Eta bukaerako hausnarketa bat usten badidazue. Nik gaur hitz egin dut asko, nola hobetu dezakegun errendimendua goi mailako jokalarietan. Baina uste dut hemen denok lortu nahi dugula gure errendimendu maksimoa. Denok egin nahi dugu ondo, denok jan nahi dugu ondo, denok egon nahi dugu fizikoki eta psikologikoki ondo, denok egin nahi dugu gauzak ondo. Orduan, nik daukat sentsazioa, futbolaren zientziak ere eragin positiboa eduki behar duela gizartean, ez bakarrik goi mailako jokalarietan. Eta zentzu horretan esan behar dizuet, futbolaren zientziak ere sartu dituela gol batzuk denontzat, guretzat. Eta jarriko dizuet adibide bat. Ni egon nintzen, orain dela urte batzuk, Kopenhagen, Danimarkan. Ikerketa talde bat bizitatzen. Eurek egin dutena izan da, mundu guztia futbolean jokatzen jarri. Jarri dituzte 3. adinekoak, gaixoak, kantzerrarekin, bihotz gaixotasunekin, diabetesarekin, etxegabekoak ere, jarri dituzte futbolean jokatzen, danetarik. Eta ikusi dutena da, futbolean jokatzen dutenek, gaixotasunak jasateko aukera gutxiago dituztela, hau da, gaixotasunak prebenitzen dituela, eta gaixoak daudenen bizikalitatea asko hobetzen duela. Eta hori badakizue egia dela ariketa fizikoarentzat orokorrean. Ariketa fizikoa egitea eta kasu honetan futbola egitea oso osasungarria da. Eta horren adibide bat jarriko dizuet, zean egon nintzenean ikusi nuen futbol partidu hau. Eta da ikusi dudan futbol partidurik politena agian. Dira 76 eta 79 urte arteko gizonak futbolean. Ez dira adurizu ezain onak, argi dago, baina bai esan aldizuet, futbolean ibili zirela energia izugarriarekin, oso posik eta super osasuntsu. Eta benetan izan zen gauza oso polit bat, hau ikustea. Eta bai esan aldizuet, behintzat, futbola gustatzen bazaizue, eta aukera baduzue, futbolean jokatzea osasungarria dela, eta oso ona. Argazki honekin bukatzen dut, hauek nire lankideak dira, denak zientzialariak, podologoa, prestatzaile fisikoa, fisioak, entrenatzaileak, nutrizionistak, atezainen entrenatzaileak, behatzaileak, adaptadoreak, medikuak, informatikoak, optometristak, arlo sozialan lan egiten dutenak, eta abar, eta abar. Denok, saiatzen gara, jokalariak laguntzen eta euren errendimendua hobetzen. Eskerrak eman nahi dizkiet eurei, euren lanarengatik, eta baita ere zuei, zuen arretarengatik, eta tortzagatik. Eskerrik asko.
Bueno, Jon, eskerrik asko, hitzaldi xaitxik. Eta, bueno, betiko latxeik, galderantzako tartetxu bat dakau, nagorek mikrofonu dakau, así que, bueno, esku altza eta galdetu lazaien, badakau tartetxu bat. Bardakau bat. Oso txarla interesanti ditxigazta, eskerrik asko. Baina, bueno, gustako ez da praktika eduti horre dato guztien, bereziki oso dato asko da gazuela, ezta? A ver, adunizen lezinillas, por ejemplo. Aurten gugako temporadista iztei partidu jokatu da. Ez dut zen jakesan jokatu dugu garen aurten. Osea, garantizatzen da zeo zelanik horregaz gintzitxiaz da bizuen eskorren jokatzen ekiko maravilloso hori. Datorren urtin temporada hasieran lesiona eta temporada guzti jokatu bai gehorik ez egiten mara. A ber, jo, hori erantzuteko... Esate hot, bereziki edadiak, osea, ez toztu edadi izatu jokalezka da, datorren urtin berroi urten gora. Osea, agundu nahi baro. Begira, galdera hori erantzuta benetan zaila da, eta erantzuteko gaitasun eukiko bagendu, vamos, izango ginateke oso garrantzitsuak. Baina, ni dut azken finean denok saiatzen garela alduguna egiten. Esan nahi du, seguru nago Aduriz ari dela gauzak bere rekuperazio prozesua ahalik eta ondoen egiten, eta ondo sentitzen denean, eta prest dagoenean, eta medikuek prest dagoela sentitzen dutenean, ikusten dutenean, jokora bueltatuko dela. Eta adinaren inguruan, printzipioz, ez litzateke arazo bat izan beharko, nire ustez. Gero edo zer gauza gerta daitek, baina Aduriz adibidez, naiz eta jokalari egia da, adin bat daukan jokalaria izan, nik uste dut fizikoki nahiko ondo dagoela, eta printzipioz gauzak ondo joan daitezke inolango arazorik gai. Baina ezin dizut erantzun bat eman, ze jakingo baneu, joe. Bai, oso berdina da, ez dago hor formula magikorik. Hori azkenan aldatzea zaila da. Egia da datuak daudela eta datuak erabili ditugula gauzak aldatzeko. Baina nola egin jokalari batek kanpora bota beharran barrura botatzea, hori benetan komplikatua da. Hori noski entrenatu daiteke, eta azkenan dena da entrenamendua. Seguru nago, kasu honetan Williamsek denborarekin gehiago botako ditu da baloiak barrurantz, kanporantz baino. Baina ez dago horre. Bai. Hau dela seguezazun arabera nahiago baten dio. Osea, entrenadori tabletas. Tabletas informazio lortzen da. Ixalek etorkizunin entrenadori konena informatiko bat? Ez. Ze azkenean entrenatzaile izateko futbolaz jakin egin behar da. Izan daiteke futbolaz dakin informatiko bat. Baina azken finean entrenatzaile batek eduki behar dituen abilezien artean igual ere egon behar da jakitea datuen inguruan edo analizien inguruan, ez da izan behar informatiko bat. Baina eduki behar ditu horrelako gaitasunak, azkenean datu asko etorriko dira eta berak jakin behar du hori nola kudeatu. Igual beste baten batek galdera honei dagoen be bai. Dinut. Bizkate beran bigarren galderin ari hortik neorketa horretatik lortutako datutatik entrenamendu pertsonalizatzen diz? Jokalari bako txantzako? Bai. Adibide bat. GPS-arekin egin dezakeguna da ikusi, jokalari bakoitzak gaurko entrenamenduan zer egin dauen. Eta ikusten badugu adibidez, jokalari batek esperotakoa baino gutxiago egin duela, egin dezakegu horrelako entrenamendu extra bat. Non berak apurtxoak gehiago egingo duen
falta zaion hori osatzeko. Eta baita ere, gaur ez ditut aipatu, baina adibidez egiten dira test fisiko asko, froga fisikoak. Non guk ikusten dugun, jokalari bat azkarra den, zelako erresistentzia daukan, zenbat saltatzen duen, eta orduan emaitza horren arabera ere, egin dezakeguna da, bere gabeziak landu hori hobetzeko. Eta baita ere lesioarekin gertatzen da, ez dut esan gaur ere, beste gauza daude, baina guk begiratzen ditugu jokalarien giharrak eta giltzadurak nola dauden mugikortasuna, indarra eta horrelako gauzak. Orduan, gabeziak dituzten jokalariek badute euren plan individuala hori hobetzeko eta euren gabeziak hobetzeko. Nik badakat galdera bat. Ulertu duten adetxik, zuek futbola modelaten zabizen, datuekin. Hori da ebidi, zazen aditzen. Orduan, nahiko nuke jakin modelatzeko prozesu horretan, ze etapatan zazen adibide bat jartean. Lezinoik iragartzeko orduan, aldagai iragarle konkretu batzuk digarrantzitsuk, segurazki. Baina aldiz futbola edo Williamsen paseak horra kanpoa juten dizenak, horre gauzak modelateko orduan igual beste aldagai batzuti relevantik. Aila zaze detektatea kasu bakoitzin ze aldagai dan parte hartzen da iragarpen bat etxeko orduan adibidez? Begira, momentu horretan, prozesu horren hasieran gagozela esango neuk. Hasieran. Momentu horretan egiten duguna da, erabili, gure esperientziaren arabera, garrantzitsuak direla uste ditugun aldagaiak. Bale? Eta horrek baduka balio bat, azkenean esperientziak badu bere garrantzia. Baina orain ari gara ere saiatzen ikusteaia datuek zer esaten diguten. Eta argi dago, galdera ezberdinak erantzuteko, aldagai ezberdinak begiratu beharko ditugula, segurazki. Baina lehen esan dudan moduan orain zerbait aurresatea edo modelatzea ezinezkoa da. Baina bai, badagoela hor helburu hori, etorkizunera begira, pixka bat hurbiltzen joan behar garela, azkenean hainbeste datuekin eta hainbeste kalkulo egiteko gaitasunarekin, hor badago uste dugu, zeozer, interesgarria eta erabilgarria. Eta publikoko batek galdetu da bena, komenta da bena, tableta entrenatzailik eukitzen da bela, ze eukitzen da, beran ekipoko datuk, ala bestinak beha hori? Bai, bienak. Bienak? Bai. Uste dut baietz, igual lanka sartzenaren naiz, baina esango nuke baietz. Baina egia da, oraindik tableta edukitzeko aukera badago, baina denek ez dute erabiltzen, Ze oraindik ere entrenatzaileek ez dute ikusten horrek ze abantailek hartzen duen. Lehen esan dudan komunikazio prozesu hori da, Apur bat entrenatzaileak ikusi behar du hortik datorren informazioa erabilgarria dela. Orduan, batzuk erabiltzen dute eta beste batzuk ez. Galdera bata, Entzuten da, Buruaz joten dizen baloek, eragine badauke luzerona, egin da ikerketa horretaz? Begira, horren inguruan ikerketa asko dagoz. Ez dut esan, baina lesio batzuek badituzte etorkizunean osasun ondorio eskorrak. Eta adibidez, lesio oso kezkarri bat dira garuneko konmozioak. Hori gerta daiteke, adibidez norbaitek ukalandoarekin golpe bat ematen dizu eta guztiz kao gelditzen zara, baina gerta daiteke ere, edo hipotesia dago, agian buruarekin askotan eman ostean, buruan sortzen direla horrelako kalte txikiak. Baina egia esan, ez dakit momentu honetan zer dioen zientziak, esango nuke ez dagoela oraindik argi buruarekin asko eta indarrarekin emateak kalterik duen edo ez. Galdera bat da, eta da oso garrantzitsua. Esaten dudan moduan, ikusi da buruan kolpe asko hartzeak, batez ere kolpe gogorrak direnean, etorkizunean handitzen dituela aukerak neurokogniziozko arazoak edukitzeko. Eta hori adibidez ikusi da rugbiko jokalarietan edo futbol amerikarreko jokalarietan. Eta boxeo hori da. Begira, uste dut, estatu batuetan,
ez dakitze urtera arte, baina aurrek ezin dute baloia buruarekin jo. Ezin dizut esan ze adinetara arte dagoen arau hori jarrita, baina toki batzuetan bai egin dela hori. Ezin daiteke buruarekin jo. Beste galdera bat, dakago? Nire galdera, tabletan inguruan, momentuan erabiltzeko tableta. Ez tableta erabiltzen baduzu momentuan, partiduko estrategiak eta momentuan aldatzeko aukera. Bai. Horrek ez igual ikusgarritasunak emango futbolen. Zer beste kirol batzutan, igual txirrindulariak dinamikoak ikusi da. Bai. Dinamikoak ikusi da, estrategiak eta lehoketa daude eta ikusgarritasun handia batu dugu. A ber, egia da, jakingo bagendu zer egin momentu oro ez dagoela sekreturik eta ez dagoela misteriorik. Baina egia da gian txirrindularitza dela kirol bat apurtxo bat simpleagoa, zentzu horretan. Futbola oso konplexua da, eta lehen esan dudana, ezinezkoa da orain futbolaren sekretua deskubritzea edo modelatzea. Orduan, benetan, momentu honetan, eta uste dut ere etorkizunean, azkenean ez dugu ezagutuko inoiz nire ustez, futbolaren sekretua zein den eta nola egin irabazteko. Bai lortu dezakegu informazioa, gure erabakiak hobeto hartzeko, baina nik ez dut uste helduko garela momentu batera non roboten antzera, edo agian txirrindularitzan gertatzen denaren antzera, horrelako gauza batek, ez dakit, graziak enduko diola kirolari, nire iritzia da. Bueno, beste galdera bata. Anima da gente. Azaldu dikuzu zerren hori faktor de la edad relativa. Cosa curioso. Bai, hori dago oso relazionatuta hazkuntza eta madurazioarekin. Goi-mailako futbol taldeetan gertatzen da, jokalari gehienak direla jaiotakoak urtarrila eta martxoa artean. Urtearen lehenengo partean. Eta hori ere gertatzen da, lehen esan dakoaren gatik. Hau da, urtearen lehenengo parte horretan jaiotakoak azkarrago edo arinago hasten dira, eltze azkarrago bat daukate, eta orduan ulertzen da besteak baino indar gehiago edo garapen fisiko handiago bat dutela. Orduan ikusten dela, hori, urtearen lehenengo zatian jaiotakoak gehiago daudela futbol taldeetan. Eta hori deitzen da, adinaren efektu erlatiboa. Beste bata. Jugadoria azten da jokatzen, eta etxen da lesiona, ez? Bai. Eta etxen da beran prozesu rekuperazioi, eta denbora batea, atletixa pasetan bilan zehazun urtebi, lesiona etxen da, lehenko lesioi bandinaz. Bai. Rekaiu etxen. Bai. Nunda fallu gara, osinetako kulpi. Bai. Hori da beste galdera klabe bat eta garrantzitsu bat. Zergatik jokalari batzuk bueltatzen dira eta jokatzen dute ondo eta ez dira berriro lesionatzen eta beste batzuk bai. Lehen bai esan dut nik hori aurretik jasandako lesioak direla arrisku faktore nagusia lesio berri bat jasateko. Orduan bai hori ez dela gauza arraroa, gertatzen da. Hau da, norabait esan da, normala da, edo normala izan daiteke, jokalari batek rekaida bat edukitzea. Momentu honetan ez daukagu zure galderarentzako erantzun bat. Ez dakigu zergatik batzuk bai eta beste batzuk ez. Baina duda barik bai dela galdera oso garrantzitsua. Bueno, honetxeaz, argi da bentzat, etorkizunako lana badakazua momentuz, así que paroa esazeko. Bueno, eskerrik asko, Jon, txalo berat eman matzau.